Bueno, eta orain, labur esan dizuet, zergatik usten dudan nik benetakoa direla, nik eta beste batzuk. Esate baterako, hemen daukagu pieza bat, zerbait irakurtzen duzu, a ver. Jabe, G bat dirudi, geure ata. Bueno, hau ladrilloan eginda dago, adreilu gogorrean. Ezinezkoa da puntzoi batekin edo estilete batekin hau ladrilloan normalean egitea. Orduan, nahi eta nahi ez masa guztina fresko dagoen bitartean egindakoa izan behar da. Zergatik, oso sakonak eta estua direlako infizioak. Orduan, hori berez datatzen da, hori ezin da izan berria. Bestela izan behar da atzo goizean egindakoa, baina badago teknika bat, termoluministenkia izenekoa, ceramikak datatzen dituena. Uste daiteke, zarra da denez. Beraz, demostratu dezatela pieza hau faltsua dela. Hori berez datatzen da. Beste hainbat pieza eta asko daude, danak garbitu dira jaboiakin, zepilloekin, prozesu luze batekin, dala eta guztiz ere, oso itxotxita zeupatelako kostra, garbitu gabe geratu dira. Zate baterako, zer irakurtzen duzu ez? Neu, horrengo zerratot, amabi, amenze, urte, amen, tu. Bai du, neu amabi urte tu. Begira, hemen, seguro asko, bi makila egongo dira azpian, ez dakigu, baina, nahikoa litzateke, zerbaitekin hori txukun garbitu eta begiratu hori horra azpian badagoen, oraindik egin iztana. Hemen beste guztia garbitzen ibilita da, ikusten duzuen olako, zera da den. Bueno, hemen ere, hone bustana, hemen zeipiniko dago, iru, reba, tu. Neu, eta gero hemen ere segurazko zerbaitango da, hemen azpian. Bueno, notario baten aurrean, zerak eta epaiaren aurrean begiratzea askira. Hemen daukogu pieza bat, jaztana ezer ulertzen. Zuek uste duzu pieza hau zerbait falsifikatzera joan da, pieza hau egingo dutela. Ikusten dugu, zeran bestetan ere bai, baina hemen infizioak daudela kare konkrezioz eta beteta. Hauek ez dira sortzen urte baten da. Aztertu daitezke laboratorio baten kimika azterketa bat egin dakioke ze hori gainean dagoenari, eta konparatu daiteke hemen dagoena eta hemen gainean dagoena edo beste pieza neutro baten dagoena berdina da, edo ez oso erreza da hau egitea. Bueno, gero pieza batzutan ikusten da badagoela aitaburearen hasieraren zerak zati batzu daude, baina oso bazilazio hondikoak. Begiratiz, geure ata agertzen da, askotan, lau aldiz, beste batzutan jabe geure ata, beste batzutan jabe, lehenengo partean. Bestean, zutan, esekin, beste batzutan, zutan, zerana, izana, bebai, txillarkarik esaten du, segurazko hau, aditza dela, ika, enpari ika izan zaio, lako eta, zutan izana, aizena dela. Santu izan beti zure izena agertzen da beste baten, etor, reino, egin badi, usterik ez, egin bat piezatan, pieza asko ezurrean eginda daude. Eta gainera, batzuk itxura batera argazkietatik ari gara, ez digutelako erakusten eta eskutatuta dauzkatelako, baina ikusten da
landaren sustrai arrastuak agertzen dituztela, hemen esate baterako, hemen janda dago, hemen ere bai. Pieza hauek ikusi ditu paleopatologo batek, piezak argazkiak Ramon Baxari izeneko katedratiko batek, Barcelonako Unibertsitatekoak, eta bere ustez itxura batera nahi eta nahi zaharrak izan behar dute, zein fizioak ezin dira gaur egunekoak izan dute. Horren bertan ere ikusten dugu, nola dauden usteak. Beste pieza batzuetan, kedarra edo zute baten arrastoak daude. Zate batean ikusten duzue, nola ez da garrituta egon, hemen zuak pasatutako itxura daukate. Zinezkoa izango litzake berriak balira. Hemen dago oso marrazki polit bat, hemen etxe bat, hemen emakume bat, halako motxila moduko batekin doana, eta bat, bide bat, interpretazio desberdinak egon dira ze izan daitezken, oso pieza polita daude, pena bada defensan biliarra, zera, zer beharko ginuke erakusten bentan zer dagoen, ze interpretazio egiten zaion, eta holako gauzetan, baina horretan gari. Gero, batzuk esaten dute, ez dago argazkirik lurretik ateratzeko momentuan eta baia ikusten direnek. Esan behar dago, joan zaitezte edozein museotara eta ez topatu ostraka bat, bakar bat ere lurretik ateratzerakoan ikusten dena zera marrazkia edo idazkuna. Zergatik, ez dalako horrela egin hoi. Ja beti agertzen dira lopatza edo lurra ginen dutela, eta garbitzen duen nahi izate zaio kontuz ezartu atzazkala, saltatu nezake zerak, letrak edo dena dalakoak, txukun garbitzen dira garbiterian, eta gero ikusten dira. Askotan ez irtetzerakoan gainera pieza txikia dienen ez dira ikusten. Alta guztiz ere badago pieza bat, eta honen sekuentzia osoa dago, bakarrik argazkiak ezatu da, hemen dago ez bat da, plater ceramiko handi bat, gainean zera azpian agertzen dira inodako baten ezurrak, eta enparnamentu bat dago, hemen segurazko jana ikusuen bideiarako, eta hor pieza, ez dakit zein pieza den hau edo hau, goizean atera, arratzaldean garbitu eta idazkun batzuk agertu ziren. Jan, Ban, edo Iban, olako zerbait dipentzen du, eta gero zuta uste dut. Beraz badaude, ez momentuan ateratzeko, baina handik momentu batera garbitu eta argazki ateratzeko batzuk hemen dago. Pieza bat. Bueno, bestea da, grafitoak agertutako lekuen arteko koherentzia tematikoa. Esate baterako, zeigarren sektorean, sakonen daudenak, zaharrenak, ez daukate tematika kristaurik. Gero, gorago daudenak, agertzen dira tematika kristaua. Kanpoko hemen ez daukate, sondeotan egindakoak, esate baterako ez daukate tematika kristaurik. Beraz, koherentzia haundia dago, nun agertzen diran piezak eta. Beste bat, izan da, unanimidad científica faltutasunaren alde. Ez da egia, 10 txosten egin zituztenak, lau edo bostek izatu zuten faltsoa direla, beste batzuk ezin zitezkela gaikoak izan, informe kimikoak ez du oso garbirik izaten da, importantean hori izan, madriarena, hola dabik, baina arrezkido idatzi dira 16 hemen 15 daude txosten benetako tasunaren alde. Eta gehienak dira atzarritarra gainera, asko eta asko. Eta lehenengo hau, Eduard Cecil Harris da, honek ez du esaten benetakoak edo faltsua diren, esaten du metodo arkeologikoa korrektoa izan zala eta ondo ezabatuta dagoela, eta da, gaur egun
bere eredua erabiltzen da arkeologian eskabatzeko. Eta artean daude, Rodríguez Colmenero Galiziarra, autoridad bat dena bai arkeologian eta epigrafista. Ulrike Fritz, hizkuntzale egiptologoa, grafiko tematika egipziarra daukatenak aztertuko dituana, geokimikoak, Konrad, eta abar. Eta nik nire zaioa ingoz bukatzeko, niretzat baita oso importantea da, faktore humanoak, Lezio Gil eta Idoia Filioi, 25 urte daramate induzte, bere ibilbide profesionala izan da inolako tatxari gabea, argitalpenak, bakoitzak irudi argitalpenetik gora dituzte, ziren arkeologia erromatarrean konsiderazio honena eta fama handiena zutenak askogatik Euskal Herri mailan, eta orduan zer dela indar zuten falsifikazioa. Gainera guk suerte auki dugu joan dan 2 urtean eurekin ezertzeko, eta dira persona batzuk goitibera garbiak eta honestoak. Eta, en fin, bakarrik sobresaldira pasau horretik, ze karo, historia honek hainbeste punta ditu, jakingo duzue segurazko, eskabaz ez dut esan, baina, lehenengo auzibidean jarri zituzten, 3 kereila sartu zizkieten, 3 kereilatik 2 artxibatu dituzte, 3. oraindik aidean dago, epaiak ez ditu oraindik auzibidean jarri, oraindik instrukzio pasean dago kontua, eta guztiz ere, diputazioak inundoko presa hartu, beste plan bat egin, beste zuzendari bat izendatu, eta hasi dira eskabazioak egiten. Eta ikusiko duzuenez, neurri batek aztarnategia arrasatzen. Bideo bat ipiniko dizuet. De la nueva era de Iruña de Leia, según la Diputación de Álava. 11 de la mañana. La excavadora sigue vaciando el yacimiento hasta tocar fondo. Se llena un camión cada 7 minutos. Hoy es el 4.º día de excavación. A simple vista